Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi gonbidatu izanen ditugu platoan. Lehenengoa, Begoña Zestau izanen da. Bera, Zaska zurrumurruen aurkako Nafarroako sareko kidea da. Eta ondoren, Igotz ala Jofe musikaria ere izanen dugu gurean. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1957ko irailaren 21ean, Stephen King estatu batuar idaztea beldurrezko generoan espezializatua jaio zen. Gainera, 3 urte beranduago, 1950 urtean, Angel Garitano, bizkaitar futbolari eta entrenatzaile ohia Euskadi Irratiko esataria jaio zen. Horretaz gain, 1957ko irailaren 21ean, Ethan Cohen zinemagile estatu batuarra jaio zen, eta azkenik gaurko egunez, baina 1963an, Carmen Machi espainiar aktorea jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri gaur irailaren 21 asteartea, hauek dira Iruin herriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. Osasun departamentua gaur hasi da adinekoen egoitzetako erabiltzaile koronavirusaren aurkako txertoaren dosi gehigarria ematen. Jasangarritasuna lantzen elkarrekin, ekimenak ikastetxeei bizipenezko jarduerak eskaintzen dizke ikasleak beren ingurunera hurbildu eta hura balioetsi eta errespetatzen ikas dezaten. Iruñeko ekialdeko ingurabidea mugartearekin lotzeko lanak urrian hasiko dira herri lanen zuzendaritzak Construcciones Marizkurrena SL enpresari esleitu dizkio lanak. Maeztu kontseilaria Orreaga inguruko desgaitasuna duten 6 personak egindako esnekien aurkezpenean izan da. Nafarroko gobernuak enpresak homologatzeko prozesu berritzaile bat sortu du trakasa instrumentalekin digitalizaziorako Europako funtsak kudeatzeko. FEPENeko plan estrategikoa berriaren helburua da sozietate publikoak lidergo publikoaren bultzatzaile gisa kokatzea. Kilometro bateko bidegorriak lesaka Europako Eurobelo sarearekin lotuko du. Liburu aurkezpena indarkeria idazlea Hannah Arendt asteazkenean Katakraken arratsaldeko 7:00 aintzinera. Nafarroan barna zikloaren barne ostiralean Chill Mafiaren kontzertua Mutiloako kulturetxean. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar arratsaldeko 6etan AEKako Euskal ikasleen besta eginen dute geltokin. Gainera, bihar ere, baina arratsaldeko 7etan, Hannah Arendten indarkeriaz liburuaren aurkezpena eginen dute Katakraken. Ostiralean bestalde, Chill Mafiak kontzertua eskainiko du Mutiloako kulturetxean arratsaldeko 8etan hasita. Hurrengo egunean, larunbatean, La Topadoraren kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da 8etan Berriozarko entzunaretoan. Eta asteburu osoan zehar, ostiraletik igandera, Noaingo zentzumenen parkean, Nafarroako 6. azoka ekologikoa ospatuko da. Gaurko komunikabide azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroako enpresa publikoek ez dute mozkinik izango 2023 arte. Argazkiaren bidez aldiz, euri azidoak palma mehatxatzen duela jakinarazten du. Horretaz gain, fiskaltzak emerituari 2020an eginbideak irekitzen zizkiola 3 aldiz abisatu ziola ere jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Gainera, Osasunaren batzarrak urriaren 23an edo 24an hauteskunde batzordea aukeratuko duela aipatzen du. Azkenik, Nafarroa gaur egoitzetan 3. dosia ematen hasi dela azpimarratzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak, Labak La Palman 100 etxe irensten dituela nabarmentzen du. Bestalde, lanera eta ikasgeletara itzuliarren, 5. olatua Nafarroan erori dela ere azpimarratzen du egunkari honek. Eta bukatzeko, Osasuna penaltiaren Europako erregea dela goraipatzen du. Pasa gaitezen Gararen azala ikustera. Titularrak dioenez, 79 kasu daude Hego Euskal Herrian, daturik onena 14 hilabetetan. Argazkiaren bidez, Arriolak Sener kontratua plantilla zaharra zela diola jakinarazten du.
Horretaz gain, fiskaltzaren abisu irregularrak Juan Carlos de Borbón lotzen duela aipatzen du gaurko garak. Gainera, memoriaren aldeko ekimena EAJaren mitin bihurtzeagatik sortutako ezinegona jasotzen du azalean. Eta azkenik, pentsiodunek herritarren zerbitzura dagoen banku publikoa eskatzen dutela nabarmentzen du. Berriaren txanda da orain. Argazkiak Putin gehiengo osoan sendo mantetzen dela nabarmentzen du. Bestalde, Meral Şimşek Doğan idazle kurduari eskaintzen dio protagonismoa gaurko berriak. Horretaz gain, Josu Urrutikoetxearen abokatuaren deklarazioak ere jasotzen ditu azalean. Gaia aldatuz, aditu batzuek Parisen salduko dituzten izturitzeko piezak susmopean jarri dituztela aipatzen du. Gainera, Hego Euskal Herrian izturriaren kutsatze datuak iazko udatik izandako kopururik apalenera jaitsi direla azpimarratzen du. Eta amaitzeko, Zimadek Hendaiako etorkinen atxikitze zentroko sutearen kudeaketa kritikatu duela jasotzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak euskara erakargarri egiteko diskurtso berria behar dugula dio. Bestalde, Julio Villanuevaren deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, HTaren erreskatea gerra deklarazio bat dela. Eta azkenik, Euskal Herria Bilduk aurrekontuen proiektuetan eragin nahi duela jakinarazten du. Eta Navarra Sumak berriz zenbakien gainean negoziatu. Pasa gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, asteartean, freskotik eta ezegonkortasun apur batekin jarraituko dugu. Zaparradak botako ditu Kantauri isurialdean, bereziki mendebaldean. Egunaren amaieran, mardulagoak izan daitezke. Hegoaldean berriz, euria txikia eta noizbehinkakoa izango da. Nafarroako toki askotan ateri eutsiko dio ziurrenik eta ostarteak agertuko dira. Ipar osagaiko haizea ibiliko da, baina indarra galduko du. Temperaturan aldaketa handirik ez, udazken itxurako giroarekin jarraituko dugu. Eta bihar, egunaren lehen partean oraindik euria egingo du, bereziki ipar mendebaldean eta goizaldean. Baina goizak aurrera egin ahala atertzera egingo du. Ostarteak gero eta zabalagoak izango dira, eta arratsaldean urdina nagusituz joango da, batez ere kostaldean eta ekialdean. Ipar ekialdeko haize ahula ibiliko da. Termometroek gora egingo dute pixka bat eta 20 graduren bueltan ibiliko dira. Orain, Begoña Zestau dugu gurekin platoan, bera Zaska zurrumurruen aurkako Nafarroako sareko kidea da. Kaixo, Begoña. Kaixo. Zer moduz? Ongi, bai. Ongi esan dute, zu Zaska zurrumurruen aurkako Nafarroako sareko kidea zara. Bai. Eta konta iguzu pixkat, nola sortu zen Zaska hau eta zer den egiten duzuena? Bai. Zaska sortu zen 2017 urten Nafarroan. Hainbat talde eragile, banakako gizarte eragileak, gobernuz-kanpoko erakunde, entitate publiko eta kezkatuta gina delako Nafarroan zurrumurruk hartzen ari ziren gorakada eta bazterkeria ekartzen duen diskurtso horien gorakada horren aurren kezkatuta sortu ginen Zaska izeneko sare hori. Hain zuzen zurrumurru horrei eta horren atzetik dauden estereotipo eta horrei ditzi nola baite aurre egiteko edo beste diskurso baikorrago bat plazaratzeko edo alternatibo bat plazaratzeko asmoarekin. Orduan zuen helburua pixkat da zurrumurru horiei aurka egitea edo? Bai, aurre egitea, hortako estrategia bat aurrera eramatea, eta herritargoa kontzientziatzea nolako kaltea egiten dion zurrumurruak elkarbizitzari. Eta zeintzuk dira gehien zabalduta dauden zurrumurruak adibidez badaude? Gehienak talde migratuei bideratuta daude, baina esan behar da zurrumurruak pertsona guziri edo talde guziri hor dabiltzela bolo-bolo. Inor ez da liberatzen. Baina gehien
zabalduta daudena, dira lanak entzera datozela, diru laguntzetatik bizi direla, inbaditzen ari dituztela, alakoak. Eta orain, egoera tamalgarri honetan, baita ere sortu da, akaso gaixotasuna bere kanpokotarrak ekartzen duela, alako, oinarri sendorik ez daukean izkera kaltegarri gorakada bai. Nola egiten diozue? Bai, ezin geldirik egon, da kezkatuta, orduan, alternatiba bat, diskurso baikorrago bat, eta, errealagoa, funtsera joanez, errora, joanez, nola bat bilatzen duguna da, herritargoa kontzientziatzea eta zurumurru horiek desaktibatzen hastea edo desaktibatzeko mekanismoak martxan jartzea. Eta, lau urte hauetan, nolako ibilbidea izan duzue? Somatzen duzue bideo honetik zoaztela? Somatzen dugu, eragine badela, gaina bereziki azkeneko 2 urtetan, Nafarroako Gobernuko Migrazio Politiketako Sailarekin hitzarmen bat sinatu da eta formakuntza eskaintzen ari zaio toki entitateetako profesionalei, baina ez hori bakarra, baizik eta interesa izan dezakeen edozeinari ere bai. Orduan, alde horretatik sumatzen da, pikor aletiki batzuk die, ezta, izugarrizko lana dago egiteko. Orduan, alde horretatik sumatzen da, pauso baikorrak, formakuntza poltsa bat ere sortuta dago, jende gaztea implikatu dago. Orduan, badirudi, datozen aldietan ere, badagoela hor, bide hori, estrategia hori jarraitu nahi duen jendea, jende gaztea gainera, horrek dauken garrantzikin, etorkizun delako, ezta. Aldi beren, ikusten da, segun eta ze gertakizun gertatzen dien maile lokalen edo mundu mailen, horrek ekartzen du beste zurumurru batzun sorrera, edo donen indartzea, edo, orduan zer egine, badaukigu. Gaina ez, geroz eta gehiago sortzen dira, edo berriak ere. Bai. Ez nahiakin. Bai. Eta, momentu hauetan jardunaldi batzuk, antolatu dituzue, atzo hasi ziren, eta 4 egunetan zehar. Bai. Karo, Nafarroako sarea denez, ez du ekintza guziez ginen Iruñerrin edo zentralizatu nahi, eta orduan, planteatutan ginezken formato bereko tailer bat, Iruñen eta Tuteran. Kontu da, Tuterakoa bertan bera gelditu dela, ez delako nahiko jende apuntatu plaza, gutxiengo ere ez delako atera. Baina, orduan. Orduan Iruñen? Iruñen bai, Iruñen gaur hasiko die, jardunaldi batzuk, lehendabiziko jardunaldik, zurumurruen inguruan, ez? Gaur arratsaldeko 6etan Aldezarreko plazara giza esparru komunitarioan, eta hor, antzerkiaren bidez landuko da, bilatzen duguna da, orain hitz egin dugun hori, estereotipo eta diskriminazioen horren gizartea sentsibilizatu eta berriz aktibatzea. Zenola batek, COVID-a iritsi zenetik, sumatu dugu halako geldiune batez, kontu honekin, bai maila individualen, nola, saren ari garenetik, ginauken elkarlan hortan, edo talde bakoitzak bere esparrun egiten du lan horren partekatze hortan, nolabaiteko halako geldiune bat, ez? Eta hori berriz berreskuratu nahi ginen, baina modu presentzial baten, eta hori gizartea kontzientziatzea, ez? Gero eta indar gehiago azten erdien diskurso baztertzaile batzun ingurun, eta zurrumurruen kontratuko estrategia plazaratu, jakinarazi, eta jende animatzen den, hori praktikan jaztea, bai maile inguruko pertsonalen, eta baita profesionalen ere. Orduan, hortarako ditugu bilbide, gaur arratsaldean, arratsaldeko 6-etatik 8 gizarte antzokia, teatro sozial edo esaten dena, izanen da, plazaran izan den bezala. Tailer bat, ez? Barkatu? Tailer antzeko bat izanen da. Bai, hori da. Eta bigarren jardunaldien bigarren partea izanen da, ostiral honetan, iraileko 24, goizetik, Mendillorreko Zibibox gunen. Eta hori zanen dira, hainbat hitzaldi, ezagutzeko zer nolako esperientzia dauden, zurrumurruen kontra eta elkarbizitza baikor baten aldeko esperientziak, ZAS, da Euskal Erkidegoko zurrumurruen kontrako sarea, ZAS, gurea da ZASka, hortxe gabiltze. Orduan, berak ekarriko digu bere esperientziaz, jantzie dagoan sare bat da, Nafarrotik hurbil dagoana. Eta gero, SOS Arrazakeriako federaziotik ere, ekarriko dira ikerketa pare bat, alde batetik,
migratu taldeen inguruko informazio eta desinformazioak bati bat. Migratu taldea hori egiten dien kaltearen inguruko ikerketa, nola den, zertan dagoan, ze emaitza ematen dituen, hori ekarriko da. Eta baita, gorroto diskursoek edo delituek kaltetu dituen pertsona horiek egindako kalte hori nola garbitu edo horri nola ematen zaion laguntza, horren inguruko esperientzia. Eta nupetik ere, etorriko dire kontatzea, ikerkuntzak ze garrantzia dauken, zurrumurruen desaktibazio honetan, nola izan diteken erraminta bat, ze emaitza izan ditzazken, pixko bat hortik. Alor desberdinetako pertsonak, ez? Honen dira. Eta gero izanen da, izlari hori denak, lau talde horiek, arratsaldeko 7 izanen da mahai inguru bat, eta hor jendek izanen da aukera baita ere parte hartzekoa, galdetzekoa, Eta hori dago zuzendua, bai gaurko tailerra eta... Bai, gaurko tailerra, dena dago joan nahi duenari irekie, bai, baina igual gehiago zentratzen da gaurkoa jende gaztengan, ez? Eta ostiraleko jardunaldie gehiago akaso profesionalei bideratua. Baina, norbaitek interesa badu eta parte hartu nahi balu, oraindik izen eman beharko luke, baina oraindik garaiz dago eta badago aukera. Tokia dago. Bai, hortarako sartu beharko litzeke Zurrumurruko web horrien, 3W jaungi izaten duten, bai, zaskarrumorez.com, eta hor, bai. Izen eman, eta programazio ere... Bai, hori da, hor informazio gutxi ezatzagoa idatiz, eta bai, osaki garaiz dago. Orduan hau da ez, saretik antolatzen duzuen gauza horietako bat, zuen helburuaren bila edo, ez? Gerturatzeko pixka. Bai. Eta ze bestelako gauzak antolatzen dituzu edo egiten dituzu, gero agian maila txikiago batean? Bai, hor partekatzen dugu, sareek osatzen dugu 30 talde inguru gaude, toki entitateak, administrazio publikoa, gobernuz kanpoko erakundeak, talde sozialak, banakako personak, eta horiek bere lan esparrutan, hildo bereri jarraiki, errealitatera egokituta, antolatzen dute ekimen desberdinak. Izan daitezke azoka solidario baten Zurrumurru lantzea, edo munduko arrozetan Zurrumurruen kontrako errezeta bat txertatzea, segun eta zer baloratzen den edo azten den momentu hortan zer dagoan Nafarroko geografian zehar. Eta hori, formakuntzari garrantzia handia ematen digu, bai, eta hor, bai, azkeneko urtetan buru bilarri, bai, esintea gabiltze, bai, eta bai, hori nahi genuen hau pixko bat plazaratu, parte hartzen dugu, izan dugu San Ferminetako azken egunetan Macedonia kalejira hortan, pixkoa nola bat ere ikustarazteko ez, sarea zein den, presente dagoela eta pixkoa tartik. Eta jendarteak orokorrean ezagutzen zaituzte? Nik uste dut, desent ezagutzen dut baina igual jarretxo behar dugula kalera ateratzen edo nola bat kanpora, bai. Hor, konstante bat edo beharko lukela, bai, izan ez azteko hor gaudela eta zein den zuen helburua ere. Bai, hori da. Gehien bat hori, ez azteko nola eragiten duen, zen modu ezkorren eragiten duen hori zurrumurruen izatek elkar bizitzari, eta zurrumurren atzetik daudelako hori ez, estereotipoak, aurreritziak eta diskriminaziorako arriskuri. Eta orain etorkizunera begira, zeintzuk dira erronka nagusiak ala? Jarretxuko dugu bide hontan, eta berreskuratzen dugun hori lehen esan duten ez, geldia une hori, eta jarraitzea, plazara gauzek egiten, kalea ere berriz pixkanaka erabili dezakegun, egoerak ere usten dut, zekara izugarri markatu du. Eta bai, Nafarroko esparru desberdinetara edo geografialdetik ere pixko bat zabaldu gaitezken, formakuntzakin jarraitu, eta edo zeinek parte hartu nahi baldin bado, hor ere sarea irekita dago, proposamenako ongi etorki izango die, elkarlanen arituko gara, eta jendea aktibatu eta kontzientziatu. Eta uste duzu, Zurrumurruak gelditzeko aukera izanen dela? Bai.
Zalantzik gabe. Así Lana que, dago ez? egiteko, bai, hori baina- esan behar nuen, bai, lan egin nahi dunak izango do. Non eta noiz, bai. Osea, que gonbitea, bai, pues parte hartzea jardunaldietan, eta, bueno, jardunaldien ez bada ere, proposamenak egitea, edo saren parte hartzea, edo, bueno, irekita dago sarea, bai. Ez dakit agian amaitzeko zerbait gelditu izan den, esan gabe eta gehitzea gustatuko litzaizuken, ala besterik gabe, gonbite horrekin amaituko dugu. Gonbitea, bai. Bai, arduan alietan parte hartzearena, eta bestela ez, informatzeko ere, egiten duzuen lanaz. Bai, bakarra, bueno, pues bai, igual, gehitu, noizbete zurrumurruren bat edo informazioaren bat entzuten baldin badugu, osea, sortu edo partekatu baino lehen pixkoat gelditu, ez, hausnartu, ikusia berrau egie den, ez, nondik datorren, zurrumurruen zabaldu baino lehen izan gaitezen zurrumurruen kontrako agente eta ez zurrumurruen zabalkunde. Batzutan agian nahi gabe erortzen gara horretan. Bai, eta, bueno, sare sozialen egoera edo garai honek arrisko handia dake, ze, klaro, klik batekin hori zabaltzen da, bai, oso errez, eta horrek ez dago atzera bueltarik. Eta egiten den kalteak ere ez dago atzera bueltarik. Orduan hor, bueno, badauka aukera lasai, ez? Kontatu 3 arte edo 10 arte edo, bueno, ikusi pixko bat, ez? Bilatu egitezko iturri ez zein den, eta gero hortik, bueno, beste modu baten jokatu, ez? Hori, bai. Norberak egidarreko ariketa. Bai, zer gainera, bueno, guztiontzako daudelako zurrumurruk zabalduta baita ere. Orduan, bueno, bidezko jarrera bat dela iruditzen zaigulako. Bai, ez, agian dinamika horretan sartu gara nahi gabe eta... Bai. Norberaren esku dago aldatzea hori. Bai, hori da. Eta aukera daukagulako beste elkarbizitza gogo baterako lana, ez, egiteko, orduan, aprotxa ezagun. Primera, mila esker. Bai, zuei aukera emateagatik. Eta beste bat arte. Hori da, eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Burlata, Uharte eta Atarrabiako 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzako gaztean zerki tailerra antolatu dute. Azaroaren 4tik martxoaren 17 arte izanen da tailerra, ostegunetan 5etatik 7etara. Izen emateak urriaren 4tik 8 egin beharko dira telefonoz gaztelekuan eta erroldatuentzako 50 euroko prezioa izanen du. Eta horretaz gain, larunbat honetan, mentiras kotidianas antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da arratsaldeko 8etan kulturetxeko antzokian. Sarrerek 8 euroko prezioa dute aurretik eta 10 eurokoa lehiatilan bertan. Berriobeitin, euskarazko udalekuetarako diru laguntzak eskatzeko epea zabalik da irailaren 30 arte. Berriobeitiko udalak diru laguntza emanen die familiei aurrek euskara hutsezko udalekuetan parte hartzeagatik. Eskaerak udaletxean edo erregistro elektronikoan egin beharko dira, eta diru laguntzen baldintzen inguruko informazio guztia deialdi ofizialean dago, online eskuragarri. Eta horretaz gain, udalak Berriobeitin eta Artikan irailaren 24 eta 25ko astebururako kultur proposamenak programatu ditu. Irailaren 24ean Los Habituales taldeak Berriobeitiko Zierzo pasealekuan eskainiko duen kontzertuarekin hasiko da jaia, arratsaldeko 7etan. Euria eginez gero, kontzertua frontoian egingo da. Eta hurrengo egunean, irailaren 25ean, pilota partida izanen da Berriobeitiko frontoian goizeko 12etan, eta arratsaldean 6:30 Toni López eta Txutxin Ibainezen kontzertuak Artika plazan. Euria eginez gero, Maria de Maeztu kulturetxean egingo dira. Iruñeko udalak epea ireki du ikastetxeek jasangarritasuna lantzen elkarrekin programan izena eman dezaten. Programak bizipenezko esperientziak eskainiko ditu ikasleak beren ingurunearen errealitatera hurbiltzeko, ingurunea ezagutu eta disfrutatu dezaten, balioetsi eta harekin begirunezko eta errespetuzko harremana eduki dezaten. Ingurumen hezkuntzako lantaldeak bultzatuta, hainbat jarduera eskainiko ditu online ingurumen hezkuntzako museoan,
haren ingurunean eta ikastetxeen ondoan dauden hainbat berdegunetan, hezkuntza etapa guztientzako. Horrela, proposamenak egonen dira haur hezkuntzatik batxilergo, lanbide heziketa eta unibertsitateraino, lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako 3 zikloetatik igarota eta dibertsitate funtzionaleko taldeak barne hartuz. Programazio osoa ingurumen hezkuntzako webgunean kontsultatu daiteke. Orain, Igotz musikaria etorri da gure platora. Kaixo, Igotz? Opa, kaixo. Zer moduz? Ondo, amen. Pixkat urduriz, badan ere lehen aldia komila tartean telebistan, tala, baina super ondo. Gustora. Ohituratu beharko zara, ez? Azken boladan. Gustatuko litzaiake. Baina kosta egingo zait, Denain, zu Igotz Jofe izenarekin zara ezaguna, ez? Zure izen artistikoa Jofe da. Hori da. Eta, duela urte asko hasi zinen, ez? Musikarekin eta zure proiektuan lan egiten? Bai, proiektuan lan egiten duela gutxi. Egia esan, serioki. Ze, karo, hasi nintzen igual 12-13 urterekin, baina gazteak ginen, eta bazen joku bezalako bat. Bazen, rollo, letrak idaztea, eta baina beti brometan, beti lagunen artean, eta musika beti danik gustukoa izan dudalako, eta gero igual helduago egin nintzenean, hasi nintzen rollo, igual hau honek badaka etorkizuna. Eta nola izan zen aldaketa hori? Nik uste izan zela madurez, bai. Heldu nintzen, 18 urterekin zure pentsatzeko erak ere aldatu egiten du, eta horrek ere bideratu zuen nire musika egiteko era ere aldatu egin zela. Orduan estiloa eta hori ere aldatu duzuela, mantendu da hasieratik zen? Aldatzen joan da. Azken finean banaiz oso frikia musikarekin, eta betidanik entzun izan dut musika estilo pilo bat, eta ez dut nire musika estilo batean enkasilatzen. Orduan denborarekin, denborak aurrera gina ahala, nire musika egiteko era ere aldatzen da. Eta niretzat ere hori hobeagoa da, ze, karo, estimulo berriak sortzen ditut, eta horrek ez du nire irudia musika estilo batean enkasilatzen, edo ez du eragiten nik ere pixka bat, ez dakit nola esan, como aborrecerme, edo... Nekatzea, edo... Hori da, nekatzea nire musikaz, ondo. Orduan momentu hauetan zer egiten duzuna? Ez dakit, gaur sentitzen dut nire musika popa dela. Edo... Orain txari gara elektronikaaren ahazten gure musika estiloarekin, orduan pop elektroniko batera edo new wave batean enkasillatuko nuke nire musika, baina igual bihar altxatuko naiz eta K-popa egingo dut, ez dakit. Bai nire musikak baduela nire pertsonalitatea, baina ez dut musika estilo batean finkatzen edo ez dut nahi hori. Eta nola da zure sortze prozesu hori, nola inspiratzen zara eta nola sortzen dituzu kantua? Nik uste edozerk inspiratzen nagoela, adibidez, zuta biok esaten ari dugun elkarrizketak ere inspiratzen nau, edo joaten naiz taberna batera, kafe bat hartzera eta entzuten baldin badut, zeo zer ere horrek inspiratzen nau. Nire sortze prozesua bada aldakorra, ez dut beti modu batean sortzen, ez zait gustatzen, horrek ere markatzen du asko, eta batzutan joaten naiz estudiora letra batekin, beste askotan banoa estudiora hola a lo que surja, eta beste batzuetan nire lankideek ze badira 40, nirekin lan egiten duten ekoizleak, pasatzen diate baseren bat eta elkarren artean egiten dugu lan, bada hori, segun como me de. Denaen ez, orain Chill Mafiarekin kantu bat edo kolaborazio bat egin duzue,
hori da. Eta hori izan da gian, ez? Bisita gehien edo Joder. gehien entzun den zure kantua. Eta nik uste gehien entzungo dena. Osea, bai, ez genuen espero hainbesteko oihartzuna, izan da lokura bat. Uste baditula ja 120.000 YouTubeen hasi, hori niretzat. Euskapen. Osea, haiek badaude ohituta ja olako bisitak izatera, baina guretzat izan da kriston Bat-bateko. lokura. Bai, kriston lokura, eta superpozik, eta mila esker haiei denagatik, eta ematen ari diguten babesangatik. Eta nola izan da kolaborazio hori egitea? Pues hori, esan Lagunak dizudana zineten, lehen. Osea, betidanik ez, baina duela asko ezagutu ginen, ze azken finean Iruñako gazteak beti leku berdinetan elkartzen gara eta musika zaleak gara, eta pues hori, akelarrean reggae entzuten edo jo que se, festetan elkartzen ginen, eta azkenean pues, betidanik izan dugu konplizitatea, baina inoiz ez dugu izan denborarik edo momenturik elkartzeko musika egiteko. Kaina batzuk hartzeko bai, baina musika egiteko ez. Eta orduan zetorri ziren proposamen batekin? Ez, izan zen supernaturala, geratu ginen kaina batzuk hartzeko, eta etorri zen Marcos, Remzelak, en plan, gurekin ateratzen dana barkatun abestian, ere bada 450ko kidea, Jatori Jansorekin batera. Eta, sin más, elkartu ginen Beñat, Kiliki, Flako eta ni derrepente kaina batzuk hartzen, etorri zen Marcos, derrepente ailegatu zen Benjart, venga, bagoaz Marcosen etxera, grabatxera, eta hori izan zen. Bai, supernaturala. Ez dagoen lehenagotik planifikatu? Ke ba, osea, bai, genula hitz egin da, venga, momenturen batean elkartuko gara eta egingo dugu abestiaren bat, baina, ke ba, izan zen naturala. Eta nik uste hori ere nabaritzen dela abestian. Bada lagunen arteko gauza bat, ondo pasatzeko egin zena, eta hori. Eta bideo horren bitartez jende gehiago iritsi da zure gana eta zure kanal... Bai, somatu dut, babes handia, gainera komentario asko, Instagramen derrepente jarraitzaile gehiago, YouTubeen ere jarraitzaile gehiago, bisita gehiago, eta hori ere eskertzekoa da, a ber, pertsona gutxi igual izan dira, ez gutxi, osan niretzat ez dira gutxi, baina, horrek ere implikatzen du pertsona batek ikusi zaitula bideo batean, zure izena bilatu duela, zure kanalera joan dela, eta hori... Gustatzen zaiola, ez? Bai, hori da, eskertzekoa da, zure denbora hartu duzu nire izena bilatzeko eta nire musika entzuteko. Orduan agian aprobetxatu beharko duzu, orain jarraitzaile gehiago dituzula eta agian zure izena, ez? Entzuten hasi dela. Bai. Osea, izan da como... kasualidade bat, justo orain ari gara gure lehen lan como potentena kaleratuko dugula, uste hurrengo hilabetean, espero dezagun baiet, baina, momentu honean gertatu da hau, karo, ja badugu jendea gure esperoan, ez? Bai, oinarri bat, ez? Hori da. Ezagutzen zaituzte. Eta kontzertuetan ere aritu izan zara? Bai, justo, ekainean egin genuen, uste ekainean izan zela, ekainean egin genuen 3 kontzertu, egin genituen 3 kontzertu Chill Mafiakoekin batera, zentralen, izan zen ekainak 4, ekainak 5 eta ekainak 6, kriston lokura. Osea, bai, dena sold out, ahi esker, baina izan zen lokura bat, berriz bueltatzea eszenatokira, pandemia eta gero, bai badela harrigarria, ze karo, ni banago edo gu bagaude ohituta ikustera beti jo izan dugu Kabasen, Kabas areton hor Labrit kalean, eta bada como super apelotonau, jende guztia zure parean, eta orain, derrepente eszenatokira ateratzea eta jendea musikoarekin ikustea. Arraroa edo... Bai, ez dakizu ondo pasatzen ari duten, ez, karo, baina super gustora. Osa, izan ditugu kontzertuak, egon ginen duela 3 aste edo Zinturen Igon festival batean, urriak 3 ere badugu kontzertu bat zentralen, osa, momentuz, kejari gabe. Chill Mafiarekin eta zuk individualki edo baduzu? Ez, eman ditugun kontzertu hauek badira individualki, Jofe eta 450, bai. Gainera ez, kolaborazioa egin aurretik, bazenuen kantu bat ere, No lo sé,
izenarekin nahiko Joder, bai, harrera ona arrakastatsua, jaso bai. A ber, izan zen Natalia Lakuntzak entzun zuelako eta posteatu zuelako eta izan zen como hostia. De repente... Orduan zer behar da, norbaitek... A ber, nik uste abestia ona dela, eta bagenekien rollo abestia ona zela eta gantxoa zeukala, baina hori, azken finean musikarekin gertatzen da gauza guztiekin bezala. De repente influentzia dakan norbaitek entzuten zaitu, posteatzen du eta hostia, de repente... Bai. Jarraitzaile gehiago, entzun Bai, hori da. Bueno, orduan orain ez, zure bidea egiteko... Bai, eta super kontent, eta egingo dugun lana badala, hostia. Bai. Urrengo hilabetean, ez, diozu bai. dela, eta zer espero behar dugu lan horretatik? Kaina asko, sentimendu asko, hor, plan, itxatxita daudenak, eta ondo pasatzeko, eta eske bada diska bat, dagoela inkonstienteki pentsatuta egoera askotan entzuteko. Entzun alduzu, jo que se, garito batean, entzun dezakezu zure etxean lasai egoteko, baina badaka potentzia, rabia, eta hori, sentimendu asko, eta dantzatzeko, gozatzeko, pentsatzeko, negar egiteko. Guztirak. Bai. Eta zure letrek zeri buruz hitz egiten dute edo zure kantuek zer nahi dute transmititu, zer bilatzen dute? Bilatu, ez dakit. Betianik esan dut, nik transmititzen dudana bada nire irudiarekiko edo nire pertsonarekiko zintzotasuna edo fideltasuna, jofe igotz da guztiz, eta ez dakit, gazteek dituzten zalantzak edo gazteen egunerokoa, reflexioak, amodioa, gorrotoa, dana. Bada gure... Zure egunerokotasuna. Bai, ez dakit, gure generazioaren islada edo ez dakit. Eta nola ikusten duzu egungo hemen Iruñerriko musikaren panorama ze, pandemiatik edo, ez? Nahiko boom handia egon da? Estatu mailan potenteena, Bai? nire ustez. Eta ja me voy a arriesgar, esatera. Zure iritzia da. Nire iritzia da, potenteena, nabaritzen da, badela Iruñeko soinua. Nik ez dut musika katalogatzen rollo estilo bakoitzan, Iruñaren kasuan, Iruñaren kasuan bai, esaten dudala, hau Iruñako musika da, edo Iruñako estena da. Eta zertan nabaritzen da? Ez dakit, nik uste bagarela, lehen esan dudana, bagarela gazteak gehienak entorno berean elkartu garela eta badakagu kodigo batzuk baditugu edo lan egiteko era bat dugu edo soinu bat, ez dakit. Ez dakit zer den, baina ez jakite horrek ere sortzen duela edo ematen diola kutsu bat. Bai, brillo gehiago. Eta zergatik edo nola uste duzu sortu dela hau, ez? Izan da... Nire ustez betianik egon da, Iruñan beti estena potente bat egon da, baina... Karo, ez egon ustiatuta, kanpoan sortzen den musikari begira edo... Egia esan, bai, Chill Mafiakoek badutela horretan kulpa asko, de la mejor manera, baina haiek eragin dute estatua guri begira egotea, eta horrek ere ahalbidetu du jendeak ikustea, ostia, hemen kriston estena potente sortzen da edo sortu da edo badago, Tatxez bazegon, Ibilbedi ere bazegon porai, baina azken mola dan ez, orain eman dira ere haiek ezagutzera. Nik uste sortu dela egoera ez dakit, egoera konkretu bat edo une konkretu bat, une gozo bat ahalbidetu duela hori, rollo, ostras, hemen jendea badago atenta edo badago guri begira, jarrai dezagun sortzen. Eta, ere, nire ustez hori ahalbidetu da, nik uste Iruñan sortu dela, kriston, Iruñaz hitz egiten ari naiz, baina Iruñerria osoaz, sortu da sare moduko bat, azken finean, nik igual Ibilbedirekin konparatuta ez dute egiten estilo berbera, baina ezagutzen gara,
ezagutzen diogu elkarri. Musikarien Eta, artean. karo, bagara como sare bat, kriston apoioa ematen diogula elkarri. Orduan, kriston babesa. Orduan, sortu da sare bat, eta joere Katakraken, eta olako, ez dakit nola azaldu, baina guztiok azken finean gure artean ezagutzen garela, eta horrek ere ahalbidetzen duela sare bat sortu dela, gure artean ari garela babesa hori erakusten. Orduan ez dago lehiakortasunik. Nire ustez ez. Igual bai egongo dela, baina nik ez dut ikusten inongo lehiakortasunik. Eta baldin badago bada sanoa, totalmente, en plan de, te has pasado, te tengo que ganar, baina. Eta etorkizunera begira, ze espektatiba edo helburu dituzu? Momentuz diska ateratzea, dana prest izatea, eta ez dakit. Egunerokoan bizitza gustukoa dut, eta ikusiko dugu. Gustatuko litzaiake 5-6 kontzertu apainatzea edo gozatzeko, diskari hori aurkezpen on bat emateko, eta jazta, eta lan egitea jarraituz, eta alba dugu ontaz bizitza, vivir un poco el cuento, pues alba dugu. Ez da erresa ez, hori, baina... Edo bai, eske, karo, erresa da edo ez, eske bada como cuestión de suerte, ona izan behar zara, baina suertea izan behar duzu. Bestela... Bueno, momentuz esango zenuke zortea izaten ari zarela. Bai, baina nire sorte handia bada jende oso jatorra eta guapoarekin elkartzea musika egiteko, hori bada kriston sorte handia. Momentuz hori da, musika egitea eta disfrutatzea musika egiten, hori niretzat bada oberena edo kristonekoa. Bueno, ia bizitza osoa ez, daramazu... Bai, musika entzuten, izan naiz beti da nik oso friki, baina dana. Nire gurasoek entzuten, nire etxean beti danik entzun izan da musika, baina musika de frikismo extremo. Nire aita bada friki loko bat, entzun izan dugu jazz, punka, flamenkoa, dana, eske dana. Horrek ere tresnak emango zizten. Bai. Horrek ere eragiten du nire inkonformismo horretan. Eta nori gomendatuko zenioke agian zure kantu bat entzutea, ez? Ezagutzen ez daituen hori. Edon hori. Ez ez dakit, edon hori, bai, edon hori. Ez dakat perfil zehatz bat, rollo, fijo pertsona honek gustuko duela nire musika, baina bai. Nik uste edonor entzun alduela, eta edonor, pues... Ez zaiola gustatu... Bai, edonori. Zerbait aurkituko du. Batez ere gazteei zuzenduta dagoelako, bueno, ez zuzenduta, baina gazte batek sortutako gauza bat, azken finean, konplizitate gehiago daka gazteekin. Nola uste duzu jarraituko duela evoluzionatzen hemengo eszena musikal horrek? Horretik badu ibilbidea. Bai. Eta badator, potente badator. Orduan sortuko dira oraindik ere talde berri. Bai, nik uste baietz. Eta guk ahalbidetzen badugu edo erreferente bihurtzen baldin bagara, hobe. Ze igual gazte batek ikusiko gaitu edo ez baldin badago oso ziur ikusiko gaitu edo hori, entzungo du gure musika eta joder, igual animatuko da, eta horrek ere niregan bada kristonekoa. Zu norbaiten eredu izatea, ez eredua, baina norbait animatzea hau egitera, edo musika egitera, edo nik esea trasteatzera edo kurioseatzera musikarekin. Ez dakit, agian amaitzeko, zerbait faltatu izan zaigun esateko garrantzitsua dena, ala bestela, ze mezurekin gustatuko litzaizu. Ez dakit, gora Iruñerria kapitala, eta jazta, el odio, pa siempre, eta jazta, gora gu, eta jarrai dezagun, jotake, jazta. Primeran. Mila esker, etortzeagatik, mila esker zuri. Eta primeran joan daia guztia. Mila esker. Adi egongo gara, kaleratzen duzun horretara. Bai. A ber, ea zuen gustukoa den. Beste bat arte, eskerrik asko. Beste bat arte, aio.
Beno gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, Jofek Chill Mafiarekin egindako kolaborazioaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte. Nire kontzertuan ostia zure hainenda faltan, ez dute sekula jokua ulertu kuantza. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Alde zarrera igota txurina maitu, balike con el llaman, primo no ziñenzu. Bukalean ginen, primo no ziñenzu. Utxetik esten abatia busortu. El más pegado en tu villera puse a bailar a Muguruza cantando Rochapea. Soy de un barrio de Bajera, chiqui, ¿qué te esperas? Desde que me pega me hacen descuento en el kebab. Kiliki fresco, chiqui, puta semerik semen. Hacen borax un chiste en dutena. Si saco pasta con esto, mucho no va a durar. Quería bailar contigo, pero bailo fatal. Te mido grande ya chiqui, te pido un piti con la C15 de drifting cream. Viene dar así con los hippies y con los no tan hippies. Por pasta me hacen caso, sí. Esnifas pared por Kirigua, por retas de pello reparar. De liada en el zulo soy Ortega. Y chasigara por la sarna y por las armas. Pero merquea hasta una saguarma. Flaco funky, es naizure mito sexual. A los gurus y chapan en ciña van directos al cabas. Chill Mafia, jarri de nuezure nescada. Tantas torres frotando la mano de gustera mi pana. Ez neukan ezer que hacer, streamera de la nada. Mendillo Ritix de Dura Sunset, que le follen a Maya. Pogos en Nebula con punkis. Está todo liado en el garasi. Me miran con cara de pasqui. Estoy tan pegado que me llaman Ichasia. La villa besa no me tica. Les tumbo como el Pamplonica. Zaindu maite duzun hori. Ruper Ordorika. Lortu, eskema guztiak apurtu. Eroskin txikitan lapurtu. Kabasean urko agurtu. Les faltan pelotas, famosos como microbotas. Quiere que le parta la tota, liaos como hinchas del Sota. Nire atzean utzi ditut pare bat gorputz. Auzoan jaio eta auzoan urtu. Ez zaitut inoiz ikusi lokonortzara. 7 balas en el zulo, eso si era trap. Nire kontzertuan ostia zure hainenda faltan, ez dute sekula jokua ulertu kuantza. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Que tú no te libre, pero siéntete libre de pintar con amarre. Estamos en los amplis, huyendo de tus barras de mierda, sarrisar de tus manis de mierda, de comernos tu mierda. Hangarri gubil duzu sortu, gure kabian, hueco había milicias, pero no hacemos listas, no se cancela, se lincha. Tal de armatua, Astoren no se equipa, pelota con los hinchas, o pixelen a mi chica, se dotean, kiri, atea, kichina. Hacíamos trapos y que hinchas, pero lindas y las putas mincha. Llámanos no serio, porque estamos hartos de tanto puto calvo pesado. Un mes no lo entienden claro, no es un puto chiste de pesado, de carrero blanco, volando, volando, volando. Rap euskera, pero escribo mi nombre con Kanik. Esto tu leche en bañada y tu dan entera. El pana me tiene preocupado, parezco su ama. Soy tu aita, Sabino Arana. No soy Marta puta, soy Pachipolita. Yo te pago el taxi, pero invítame un bachatán que me has tirado el cachi. Fumando CBD que no son porros, pero casi me
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.